Berriro ere, hemen bilduta, Xabier egun ospatzeko. Zuek guztiok erne zaudete, gure hotsak entzuteko. Gu berriz oso urduri gaude, emanaldiak sartzeko. Ea guztiak gauza gera den, zuen bihotzak osteko. Berozko eskuak asko mugituz, guri gogoz txalotzeko. Saio honekin hasteko dugu antzerkia, bosgarren mailakoak zuei eskenian. Lan baten bila dugu saltsa ugaria, isildu denak eta hasiko meria. Lan baten bila. Mikel oso urduri dago gaur, baina amaieran kontatuko dizu zergatik. Kontatuko dizudan istorionek Mikelen etxean du hasiera. Kaixo eta kaixo zuak. Arratsaldeon, Mikel, egun ona pasatu alduzu eskolan? Zera, bai, primera. Lan asko egin alduzu? Zera, bueno, bai, pilo bat. Ederki, horrelako semea nahi dugu. Gaur eman behar zizkizuten notak ezta? Aita, badakizu munduko aitariko berena zarela? Eskerrik asko, Mikel, baina utzi nota horiek ikusten. Eta zu munduko zabalikoak buena, ezta? Baina zer duzu, ea erakutsi nota. Eta gutxiena sarritzen dena ere bai, ezta? Mikel, nota! Ikus dezagun matematika HBNM, euskara HBNM, ingurunea HBNM, gaztelera HBNM. Mikel, zer esan nahi du H eta B? HB, zera H, hau eta B, bikain, hau bikain. Ederki, Mikel, eta NM, zera notas magníficas. Beraz, arlo guztietan hau bikain eta notas magníficas atera duzu, hau goza. Mikel, erakutsi notak zure amari. Ai, Carmentxu, nolako seme langilea dugun. Arlo guztietan hau bikain eta notas magníficas atera dugu. Notas magníficas, hau bikain, erakutsi informe hori. HBNM, baina ze notas magníficas eta ze 8 kuarto? Baietz ba, NM notas magníficas, HB hau bikain. ¡Ay, tonto magnífico! NM necesita mejorar, eta HB hobetu behar esan nahi dute. Beraz, dena suspensu du. dena suspenso? Bikain, azkenean ulertu duzu. Ferrentzialakoa, baina... Hau da hauka, nora gabea. Ez zaitugu gehiago ikusi den probetxuzko pertsona bihurtu arte. Familiarekin haserretu eta esan bezala, probetxuzko pertsona bihurtu arte etxetik alde egitea erabaki zuen Mikelek. Lanen baten bila hasi zen. Lehenengoz, soldadu bihurtzea bururatu zitzaion. Asmorrekin, soldaduzkoako kuartelera hurbildu zen, baina begira zer gertatu zen.
duzue? Bai, bai. Zer nolako erantzuteko modua? Entzun duzue? Jauna, bai, jauna! Bai, bai, jauna. Bai, jauna ez? Ez. Jauna, bai, jauna, ulertu duzu? Bai, bai. Nola? Bai, jauna, bai, jauna. Bai, jauna, ez ez. Jauna, bai, jauna. Jauna, bai, jauna, bai. Zoratuko nazu. Erantzun behar duzunean, esan, a sus órdenes, mi capitán, el gatito. Jauna, bai, jauna. Horren zerretekoren azkakilloa. Jauna, bai, jauna. Zein da zure izena eta zenbakia. A sus órdenes, mi capitán. Zerreko presaten ari zara. Jauna, oraintxe bertan esan diazu, erantzun behar dudanean, a sus órdenes, mi capitán esateko. Zoratuko nauzu. Ditzan mutxorakeriak eta gaitezen ariketak egiten. Firme! Aurrera! Ezker! Eskuin! Ezker! Eskuin! Biretia! Aurrera! Hau da desastea! Jazaitzen berriro ilaran. Ari! Biretia! Aurrera! Baina zer egin dut aurrera ezateko? Deskantzuko posizioa! Zela nahi egiten ari zara? A sus órdenes, mi general. Zuk esan eta nik bete. Deskantzuko posizioa gendu zu eta nik horrela deskatzeko. Alde nire begin izatik, ez zaitut jago ikusi nahi. Zorotxe gura berarentzat ez zela konturatu zen eta egunkarian lanen baten bila hasi zen. Oraingoan bai, jatetxe baterako zerbitzaria behar dugu, jartzen zuen albistean. Eta ara joan zen. Mikel, gaurko eguna froga eguna izango da. Lana ongi egiten baduzu kontratatuta zaude. Lasai nagusi, dena primeran joango da. Begira, hortxe dauzkazu leheneko bezeroak. Nik errekatu batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Arratsaldeon, zer nahi duzu afaltzeko? Kontxo? Baina zu Mikel zara? Kontxo, eta zuen Antoni eta Ane, txikitako laguna. Aspaldiko, zenbat denbora elkar ikusi gabe, eman iezaguzu besarkada bat. Aizu, zure alda jatetxe hau? Nirea, bai. Hau da, unik jabe izan da besteak delakoan. Ez hori zerbitzaria gainenetan, nire langiletariko bat. Hau ospatu beharra dago, arde zaun ardotxo bai. Ez, lan asko daukateta orain. Tira, jabe izan da, txinean nahi dezeran aldezakezu. Bueno, azkena, Orain banoa. Egon lasai, aspaldiko kontuak gogoratuko ditugu. Azkena. Gogoratzen zara Maripili Andiriñoarekin? Maripili, lapur bat aurreka ditzen genuena?
poxoenak aterako dizkizuet. Ongi da, geratuko gara, baina bertan kontzertze bat eta bagoa. Meseri, mesedez. Ai, nik ere serioa dut, neka egiten nago dut. Hau da, jotzea da, ez gara sekula hueltatuko. Mikel, kalera! Hau zoritxarra, ez dut ez da etarako balio. Entzun ongi, Mikel. Garez lertzen egonez jatetxera sartu naizenetik. Ni antzerkiko zuzendaria naiz, eta aspalditik zu bezalako aktore baten bilan. Nire antzerkia egiteko kontratatuko zaitu. Gazte ondo! Egia da, Mikel kontratatu zuen. Denbora luzean, entsaiotan eman genuen, baina azkenean heldu da eguna. Gaur estrenatu dugu antzerkia. Gustatu al zaizue? Guk oso ondo pasa dugu, hurrengo antzerkira arte. Agur. Aurtengo ikasturtean proiektu berri batean murgildu gara. Zuetako askok entzuna izango duzue. Bai, ekida. 3 unitate ditugu, eta lehenengoan mundu aldatzen ikusi dut izenburupean agertu zaigu. Hori izpide hartuta, gaurko emanaldia osatu dugu. Gure planeta aldatzen ari dela ikusi dugu. Adibidez, bizimodua, paisaiak, klima eta bar. Hau dena aztertzen jardun gara, eta ea zer iruditzen zaizuen ondorengo ikerketa. The Selected taldearen Everyday kanta aukeratu dugu. Txuto mugimenduaren talde garrantzitsuenetako bat izan zen. 70garren hamarkadaren amaieran sortu zen Ingalaterran. Sar daitezela dantzariak! Yeah.
hamargarren hamarkada alde batera utzi eta 80. hamarkadan muginduko gara, Euskal Herrian zuzekin. Musika mugimendu berriak sortzen hasi ziren. Talde horietako bat Ertzainak talde gasteiztarra izan zen. Hona hemen aurreko kantearen bertsioa, izenburua, egunero, sala dezela dantzariak. Euskal Herrian jarraituko dugu, baina orain Arabarrak alde batera utzi eta Nafarrekin jarraituko dugu. Oraingo honetan, ska eta punk musika estiloak lantzen dituen Vendetta taldearekin egin dugu topo. Hauek ere bertsio batekin datoz. Ea gustatzen zaizuen, sar daitezela dantzan. Ostiral iluntzeak alaitzen dizkigunak eta aste guztiko buruhausteak ere. Sar daitezela. Sar daitezela.
Eskerrik asko denoi, eta ez zartu. Eguneroko egoera txarrak umorez hartu eta bizi alaitasunez. Aurkezpena jarraituz, bagoaz aurrera, bertso hau kantatzeko, behar dut papera. Dantza eta abestuz, ikaslek batera, programa egilean, geu izan du bera. Programa honetan abeslari eta dantzari profesionalak azalduko dira. Gure alboetan epaimahikide exigenteak ditugu. More, Odei, Jakeli eta Lai. Beraiek emango dituzte puntuak. Astera goaz. Goazeneko katuek bezala abestu eta dantzatuko du Tximitxurri taldeak. Pasa daitezela eszenatokira. Zenbat puntu jaso ditu talde dotorenek?
40 puntu, txalo bero bat! Jarraian, mapazango txolateroak azalduko da Ilundik inoare abestiarekin. Har dezagun taldea txalo bero batekin. Hogeita 16 puntu, txalo bero bat! Hogeita 18 puntu. Untza taldearen aldean gora entzungo dugu laizte tximista taldearen agotu. Aurrera tximista taldea! Zer dio epaimaiak?
52 puntu. Txalo beroa! Gaurko azken taldea zuekin jaun-andreok mendizaleak. Hauek abestietagon bat ekarri dute. Ikusi mendizaleak. Animatu beraiekin abestera. Sar daitezela! Talde honek 24 puntu. Txalo bero bat! Sar daitezena talde guztiak eta zoriondu dezagun denen txaloekin talde irabazlea. Chimichurri taldea! Eskerrik asko guztiei programa hau aukeratzeagatik. Datorren urtera arte! Bestian zerkiau ere dugu gustoko da, asko ikasi eta ondo prestatua, makina bat iztilua zaldutakoa, seigarren mailakoak eskenitakoa. Kaixo, ni Jose Fili Argibili inspektorea naiz. Banketxeetako lapurretetako espezializatutako polizia. Nire bizitzan zehar lapurreta asko eta asko ikusi zaitu. Baina asko, eta dudarik gabe bitxienak honako hauek izan dira. Ikusi! Egunon, Josme, zer dugu hau? Egunon, maite, eraulero atera nahi ditu. Ederki, hemen daukazu, agurrek eskerrik asko. Hurrengoa mesede. Egunon, nire aurrezti kartilan 500 euro sartu nahi ditu. Ondo da, 500 euro zure kartilan.
Isildu kantzaren egeko? Eman ez guztu bakitzeko diru guztia. Ez urduri jarri, oraintxe bertan emango dizuet. Ez tranparik egin guri, Bestela... Ahotxe horien? Nora zoaz emakumea? Keinu horien? Zoratu egin altzara? Esango nuke ez dagoenak egiten zaizkidala. Martin eta Alain! Ama? Baina zer errai egiten ari zaren hemen? Zera! Gu? Ai, ama, belarritik Etxera hori betan! Ez, ama, nire belarria! Gazte osoa telebistarik gabe! Ez, ama, telebistarik gabe! Hau ere ikusteko da. Hor da Lena. Nik daukat bat zenbakia. Aurrera arduan. Egun hon, Antxo, zer dugu gaur? Egun hon, Antxo, erauneko batera nahi ditu. Ederki, hemen daukazu. Agur eta eskerrik asko. Hurrengoa mesedez. Nik daukat zenbakia. Nire aurrezki kartilan 500 euroak sartu nahi ditut. Ondo da, 500 euro zure kartia. Agur eta eskerrik asko. Luaren zenbakia aurrera. Ni daukatio zenbakia. Gedi, hau lapurreta bat da! Haien, lapurreta! Altza askoa guztio! Ez egin minik mesede! Iso, ez urduri jarri! Eman izadazu ortena guztia. Gedi, hau lapurreta bat da! Beste lapurreta bat? Aizu, hemen ni bali naiz lapurreta egiten. Baina orain nire du naiz, joan zaitez beste banketxe batera. Ni etorri naiz lehenago. Bai, arrazoia du, lehenago heldu da. Baina ez du txandaretik eta hartu. Zein zenbaki daukazun? Zera, nik itxaron. Bosta daukat. Nik laua, zure aurretik nago. Altza askoa mundu guztira. Lapurreta bat da. Aurreratu egin zara. Nire noen lehenago. Altza askoa guztio, eta lapurreta bat da. Ea, lasaitu baitezen. Txanda jarraituko dugu. Nortzuk laua, nik aurrera arduan. Altza askoa mundu guztia. Hau, lapurreta bat da. Ez ari egiten mugitu. Polizia gara. Atxilotzen zaudete. Segira atxandatatu den zure errogatik. Zure errua izan da. Eskerrik asko, polizia kontratzeo. Salbatu egin gaituzue. Ez ari egiten mugitu. Polizia gara. Atxilatuta zaudete. Beste atxiloketa bat. Aizue, gueldu gara lehenago eta guk atxilotuko ditu. Baina orain gueldu gara, joan zaitezte beste lapur batzuk atxilotera. Guganden lehenago. Arrazoi du, lehenago heldu dira. Baina ez du txandaretik eta hartu. Zein zenbaki duzuen? Zera, guk tiketa? Itxaron. Zazpia alkagun guk zeia aurretik gaude. Ez da inor mugitu, atxilotuta zaudete. Altzasko guztia, hau da burrena bada! Itxaron zure txanda! Ai, ai, ai.
Eta euritan dantzan. Txerri baztenak lastozko etxean ertainak egurrezkoa eta nagusienak agizko. Orduan, otxoa. Ireki atera edo putz eginez etxean kanpora botako du. Otxo gaiztoa. Orduan, otxoak putz egin eta etxean jauzi zuen. Txerri baztenak kodik atera zen anaiaren etxea. Eta otxoa, bera, ematen saiatu. Otxo gaiztoa Ireki atea. Ez eta ez. Ireki atea edo putz eta putz eginez etxean kanpora botako du. Otxo gaiztoa. Otxoak putz eta putz egin eta etxean jauzi zuen. Txerriak ies hasi ziren eta otxoak garrasik eta korrika hau joaten zuen. Eta otxoak garrasik eta korrika hauek jaten saiatu zen. Esan izan zuten, korrika eta garrasikako eguneak izan segiritxeetan txerriak. Nahikoa da, ez du txerri gehiago joango ez da txerrik apurtuko. Nola ez du da txerri gehiago joango? Ez eta ez, aspertutan oizu guztietan gaiztoa izatea. Zoratu den altzara, segiritxeetan txerri gatzen. Ez, asmatu eta zu zintzaren papera egiten dudan ikuina. Zintzabide? Ikuntxoa. Ikuin hori asmatzen duzun arte, ez dut beste ikungo ikuinetan parte hartuko. Agur, ez baino. Zer egingo dugu? Ikasti bati esango diot, otxoari ere. Eta
gerturatu zareten guztioi. Zeirebelakoek emanaldi berezia eskaini nahi dizuegu. Bai, berezia, zairetik bai gatoz. Euskararen nazioarteko gunazuekin ospatzea bururatu zaigu eta hementxe gaude. Lehen da bizi, sarangadua bestia eskainiko dizuegu. Gure kulturan ohikoa den doinu bat da. Eta emanaldia gorputz espresioa, argiak eta bestia uztartuko ditugu.
Txirulaz, perkusioz eta bestuz eskainiko dizuegu. Ilusio handiz prestatu dugunez, txalo zaparrada handi bat espero dugu. Mila esker eta gora euskera, berak batu bai gaitu gaur denok hemen.